Bergarako, Arragoa, Isla Bat, Hori eta Arrasateko Zindi Berbenaz taldeak igoko dira Oltza gainera eta Chill Out gunean LP Woman DJ-az gozatzeko aukera izango dugu. Ea ba, 5. gau honek zer ematen duen. Lusatzen ditu besoak, baina bizitza geroan ez da deus. Orduko momentuetako algara. Beste ostiral bat hemen, giro ona, jende asko, musika ona bai, bueno, ikusiko. Bai, ondo hau antolauta bai, ostiral ja desente doiaz, giro onakin, nik uste dut ondo dagoela. Ez dauka favoritoik, bueno, ikusiko, abertzenek irabazta bai. Zehose, aprobetsatzen momentua, zehose, dakit. Gainera ez, eskertzen da ostiral baten, Bai. Jo, ez dakit, ez dago ese behitzeko eta bergaratzen zegoteko, se aprobetsa, hori da, bai. Baina hori, ezaguna badaitzugu hemen, zehose, abesten, eta no se, apoyarles un poco, baina bestela ikusteko. Eta gainera, estilo pila bat juntatzen dira hemen, ez da? Bai, hori da, no se, vamos a lo loco. Ez dakigu ze dagon, así que a ver ze dagon. Baina zo, martxea badauta girua. Hori da. Movimiento bali badago hor garego, así que... Eta Chill Out gune hau DJ Shaki. Baitza, bueno, gaur hotza ditzen da, baina bestela aprobetsatzen da, asko aprobetsatzen da. Piskat motza, baina oso gustora, ze hori lehenengo txandan izan da piskat musikala saiagoa, jende gutxi zeon oraindik sartzen eta, baina oraingo txanda hortan, honetan oso gustora sentitu naiz eta giro gehiago egon da eta oso ondo, oso gustora. Bai, jendeari ere ikaragarri gustatu zaio, izan ere azkenen formatu honetan begira zenbat estilo batera. Bai, hori da. Azkenean bai dela kontraste pixka bat, eta nik uste hor ekilibrio giro ona sortu dela, bai. Oso gustora jo dugu, ze azkenean hemen bai herrixan jotzea guretako ohore bada, eta oso ondo pentsa jo dagoela moldatuta ekimen hau, eta oso gustora jo dugu guk daukaguna eskaintzen. Beñar, ze moduz? Azkenean gustora, hasieran pixkatola urduritxo, baina bueno, azkenean bizitza nahitzen gabizena jarraitzu bitzen, musika jo eta musikaz gozatu, así que azkenean gustora. Bai, nire bintzat pila gustatzen gat, folk musika biolinak eta ez dakit asko gustatzen gat. Bai, hori da, folk musika jo dugu eta saiatu gauza ezberdinak sartzen, kantu batzuk abestuta, beste batzuk dantzari baten laguntziakin, eta bai, oso gustora. Bai, gisa esan, justo estilo hau eta biolinekin eta ez da gehixen ikusten dana bergara baten, baina, bueno, nik uste dut jendia gero ez da gehixo urbiltzen dela eta bintzat. Zuen kantua gainera eta kantu gilebe basari musikarixak eta sorkuntza lanien bai. Bai, gustatzen jaku eta horri biltzen gaba kantu berri sakitzen eta zehose aportatzea lortzen dugun taldiai.
Bueno, konzertu honetan dauzkat ezagun batzuk, eta etorri naiz ikustera. Danbaka saio honek eta ezaguna dira aspalditxotik, eta aspalditxo baten etorri bari nenguan. Eta benetan pentsau sekulako montajia, eta gure baiarako dela oso gauza interesgarria. Eta Bergarako puntaso bat. Hori da, ez da azkenean musika talde estilo asko batzen dira danon gustorako, eta hemen jende mota asko, ikusi ze adintarte diferente elkartzen garen hemen, olakoik leku gutxilla? Bai, musika estilo oso desberdinak, ikusi ditugu oin arte bi, eta uste dut ondoren datozenak desberdinak diala. Aurreko bi honek, niretako oso gustokoak izen dira, eta pentsatzen dut oin datozenak disfrutauko ditzu dela. Ez dago besterik, ez dago besterik, ez dago besterik, ez dau besterik. Gertatu zen guztia, berriro gertatuko da gaur dari ederrena. Orain dituzu Espainiak aragizkoak, ez du etorkizunik onartzen hegaldiak. Gugan bukatzen dira mugarri guztiak, denbora espazio eternitatearen oberena. Ondo, oso pozik, ongara ziren pizka urduri, baina gero jungara berotzen, jendea gonda eta oso ondo, oso gustora buka dugu, primeran. Eta bueno, lehiaketa honek enbutatu aukera askotariko estiluak elkartzeko, eta jentiape, ikusliape, gozatu deixen bestelako kontzertu mota batekin, ez da? Bai, honek dauka oso irekia dela, ez? Lehiaketa, eta horregatik folk talde batek jotzen du, gero punkoi, gero porro, gero elektronika, oso aberazgarria da, noski baietz. Eta bereziki prestatu zarete kontzertu honetarako, izan 30 minututan eman behar duzue emanaldixa, eta igual repertorixua ikutu behar izan duzue. Bai, murriztu kanta gehiago dauzko, baina pentsatzen genuen eta 30 minutu dena jarraian, nahiko kainerua, eta txukun gelditu da. Bueno, sartzen ditu elementu desberdinak, jolasten du ahotsekin, eta, bueno, gure estiloa. Eta sentsazio onak, eta epaimaiak zer esaten duen? Bai, zer esaten duen. Pues me parece que hay una calidad brutal. Sekulako kalitatea dagoela iruditzen zait, harrituta nago. Kontzertu bakoitzaren ostean sentsazio horrekin joaten naiz. Zenbat gauza bihotzeraino ere heldu zait. Malkoak ere isuri ditut eta konektatu dut. Oso pozik nago hemen izateaz, eta uste dut baiaran harro egoteko kalitate musikala daukagula. Como para estar muy orgullosas, la verdad. Gaur kriston ambientia ikusten da hemen, Egon nintzen beste behin, baina gaur gehien bat notatzen da. Ez generalian ikustera, orokorria. Gainera ondo dau, izan estilo asko danon gustorako kontzertua dira. Hori da, estilo asko dare gaur, eta danok disfrutauko dugu pixkat. Beraz, danbaka moduko ekintza bat, ondo pentsakizatzu ona da herrixantzako? Bai, claramente. Hori, taldiei, ez dakit, taldiei emateko bere bizibilidadia eta ondo dago bai. Ja, nervi joan bintze soltauta, eta, piztina botata, orduan egin berrekukin da. Orduan, guztua indakokin. Azkenin, ez da kontzertu normal bat, jendi, balorazio puntu bat emateiko ez, nahiz eta ez balorau, orduan, horrek hartze zaitut esitura baten pixketola nerviosu normala baino. Baina, bestelare, hori, aukera aprobetxe mertzan, eta hemen txegaude. Gainera publiko zabala batu da, eta olako leku zoragarri baten jotia bez, musikari moduan gustoko izango da, edo? Bai, eskertzeko da, gaina hori materialatan oso profesionala da, orduan betire segurtasun hori emate izu,
eta orduan plazer bada olako leku baten, ez? Jendin aurrien jotzie gilezan. Se clava en mi columna vertebral. Se clava en mi columna vertebral. Se clava en mi columna vertebral. Prostitutas pagadas con regaliz. Aquí hay que saber ser feliz y cuando hay que compartir. Mírate al espejo y verás tu estupidez. Yo cavaría un hoyo y en él te arrojaré. Este es el plan de mi existencia. Hau ez gatorri lehiaketan gaitxik, ondo pasatzera eta zerbezak eratera. Eta... Jena pagatzen badago hobeto. Eta ondo, ez da? Azkenian dara kumpliuta edo zer? Bai, bueno, espero ginuna, baino beto irten da, baina, bueno. Jendean aldetik la hostia, tío, movimiento gutxi. Hauen mote zeban, para olimpiadak edola, ez amogidu inobez, baina, bueno, ondo pasauta eta ondo disfrutauta eta hori. No, ez ez dugu jo inoiz besta olako ambiente bat, gurea tabernak eta gaztetxiak. Eta hori, eta jendia, geixau, gure mugimenduan eta ibiltzen jendia, kantua dakixe, esaten da maz, ez esaten olako ambientia, baina ondo. Baina ambiente honen laguntzen dau, zuen musikia jende geixauna aiaiken? Baina hori berdin dazko, guria itxen dugu eta guretzako jendean modukuntzako, osea, música de personajes para personajes. Una monstruosa y bella creación. Bebemos y reímos. La vida explota a mi alrededor. Este es el plan de mi existencia.